Zorrostea, aho berritzea. Jaurlaritzako abisu bat neukan gutunontzian. Euskadi saria eman diote errepidea kontakizunari. 13 urteko neska bat da protagonista eta berarekin batera txoriak narratzaile. Txori horiei guztiei buruzko azalpenak emek eman zizkidan liburua idazten ari nintzela, baina izar multzoi buruzkoak ere. Sariaren berriak ez dit apena zirrararik eragin. Albistea emerekin konpartitzeko gogo bizia, horixe sentitu dut. Osteraka ibili naiz, dutxatu, arropak aldatu, mokadu bat janizi kasu egin eta asistuan berriz ospitalera. Aita zaindu bitartean ohar batzuk egin dizkiet horri, ezin gehiago aurreratu. Kandinsky dixit, artista ez da libre bizitzan, soilik artean, kar. 5. egunean eman digute alta, arritmia kontrolatuta zegoela segurtatutakoan. Apoteosia izan da etxeratzea. Osaba ez dago bere onenean eta aita ohean geratu behar du. Igeltsua dauka besoan eta buruaren alderdi bat total belztuta. 2. aldiz jauzi da aurten eta gero eta aberia handiagoak egiten ditu. Eztabaidan aritu gara, zaharrek ez dutelako nahi etxera zantzailerik ekarri. Aita sumindu egiten da gomendioren bat ematen diodan bakoitzean. Zorrostarria eta labanalakoak gara bata bestearentzat. Gurasoen etxean nagoenean amarena izandako txandala janzten dut, zereginetan erosoago aritzearren. Kalterako izaten da, amaren antza hartzen diodalako neure buruari eta haserretu egiten naiz. Erabat ikaratzen hauelako alaba izanik neure ama bihurtzeko arriskuak, aita eta osaba zaintzeko penitentzia hartuta, aitita amumen gaixotasun kroniko astunak jagoteko esfortzuan galdu zuen amak osasuna, sakrifizioaren xederan.